lan bat, eta orain ematen dugu hurrengo pausua, jendaurrean esplikatuz eta azalduz zer den proiektu hau, eta hemendik aurrera ze garapen izango duen. Esan beharko nuke, eta hau benetan azpimarratu nahi dut, benetan sinistuta nagoelako, elkarlanaren emaitza bat dela. Eta elkarlan hau maila ezberdinetan gertatu da. Batetik, orain esaten dugu bezala, Euskararen 3 lurraldetako herri administrazioek elkarrekin lan egin dugu proiektu honetan, bai Nafarroako Euskara Bidea, bai iparraldean Euskararen bulegoa, bai Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiak eta bai Eusko Jaurlaritza. Baina gure lankidetza ez da erakunde mailan bukatu. Euskararen arloan lan egiten duten eragileekin batera egindako proiektu bat izan da, eta beraz lankidetza eredu baten froga bat da. Eta badu beste ezaugarri bat, igual hizkuntzaren mailan baino gehiago politikaren arloan dagoena eta azpimarragarria dena, eta da Europako babestutako proiektu bat dela. Europaren barruan lurralde ezberdinen arteko lankidetzan oinarritutako proiektu bat da. Europako erakundeen diru laguntza jaso du, eta Nafarroak, Akitaniak eta Iparraldeak eta Euskal Autonomia Erkidegoak lankidetzarako daukagun esparru berri bada, fruitu handiak eman litzakena, eta hau da, frutu horietako zehatz bat, esan bezala Europa beren babesa eta diru laguntza jaso duena. Zer lortu dezakegu ongi kudeatzen badugu eta ongi erabiltzen badugu Euskararen adierazleen sistema hau? Bueno, batez ere, lortu dezakegu hizkuntzaren egoerari buruzko errealitatea ongi ezagutzea. Eta datu zehatzak eta konpartituak edukitzea. Eta datu baliagarriak ezagutzeak, datu baliagarri hauek modu egokian erabiltzeak lagundiko digu, dudarik gabe, bai hizkuntzaren erabileraren gaineko ikerketan, eta baita ere, hizkuntza politikak definitzerakoan hartu behar ditugun neurri eta erabakietan. Zer dago proiektu honen oinarrian? Datuak eta informazioa. Baita ere, datuak eta informazioak ekartzen dituzten edo aportatzen dituzten era guztietako erakundeak. Batzuk ikerkuntzaren mailakoak, beste batzuk ikerketaren eta irakaskuntzaren mailakoak, adibidez unibertsitateak, eta baita ere bestera bateko herri erakundeak. Urte hauetan jaso dugun informazio guzti horretatik aukeratu ditugu 33 adierazle. Eta 33 adierazle horiek amankomunean eta adostasunean aukeratutako 33 adierazle horiek eman beharko ligukete informazio zehatza, informazio jarraitua, informazio sistematikoa jakiteko ze egoeratan gauden eta elkarren berri ere edukitzeko. Horregatik ematen diogu garrantzia, Euskararen lurralde osoa hartzen duelako bere baitan proiektu honek eta lankidetza honek. Gaur anunziatzen dizuegu badagoela, taxututa, adierazleen sistema hau, eta jakinarazten dizuegu gaurtik aurrera ikusgarri eta erabilgarri egongo dela. Gaur aurkeztuko dizkizuegu detaile gehiago, modu publikoan datu hauek erabiltzeko aukerari buruz. Erabilgarria izan behar du beraz, lehen esan dizuedan bezala, herri administrazioentzat, erabakiak hartzeko. Erabilgarriak izan beharko luke baita ere, enpresa eta bestelako erakundeentzat, bere haien behar izanetarako, eta erabilgarria izan beharko luke, jakina, ikertzaile eta herritar guztientzat une oro informazio zehatza eta zuzena edukitzeko. Badakigu eta jakitun gara, Euskararen normalkuntza eta rekuperazio prozesu honek kanpoan ere jakinmina pizten duela, beste lurralde batzuetan eredu delako gure hizkuntzaren berreskurapen prozesu hau, eta horregatik Euskara, frantsesa eta gaztelaniaz ez ezik, alegia gure hiru hizkuntza ofizialetan ez ezik, inglesez ere argitaratuko ditugu datuak eskuragarri egon daitezen nazioarteko komunitate ikertzailearentzat. El proyecto que hoy les presentamos, al que hemos denominado Sistema de Indicadores del Euskera, es además de una aspiración histórica en materia de política lingüística, es también el fruto de un proyecto de trabajo que se ha desarrollado de forma sistemática y continuada, por lo menos desde el año 2013. Y es un proyecto importante porque nos va a aportar mucha información continua y sintetizada en torno a la situación del euskera, en torno a la salud de la lengua en todos los ámbitos en los que se habla.
Por hacer una comparación con otro ámbito, podríamos decir que a efectos de política lingüística, de conocimiento de la realidad sociolingüística del euskera, este sistema de indicadores tendría un valor comparable al que pueden tener los observatorios económicos, que van cargándose de datos que hablan de la evolución de la coyuntura económica, de los datos principales, ¿no?, que configuran esa realidad económica. Pues sería algo parecido trasladado al ámbito de las políticas lingüísticas. Por lo tanto, nos permitirá contar con una herramienta de precisión que nos va a ayudar a tomar las políticas y las estrategias adecuadas. Se ha acordado un modelo basado en un sistema de 33 indicadores que nos ofrecen una información variada sobre la evolución y la situación de la lengua. Y para nutrir este sistema de indicadores, además de los diferentes estudios sociolingüísticos que ya realizamos, como puede ser la investigación sociolingüística que realizamos entre las 3 administraciones o esa que impulsamos junto con el clúster de sociolingüística para el conocimiento del uso habitual del euskera en la calle, bueno, se han utilizado también otras fuentes de información. Lo vamos a hacer público a partir de hoy a través de una web en la que se van a ir, una web que se va a ir alimentando de forma casi automática por parte de las diferentes instituciones que poseen estos indicadores y que los ponen al servicio de la comunidad, con el ánimo, como he dicho antes, en el caso de las administraciones públicas, para conocer la realidad sociolingüística, coordinar nuestras actuaciones y adoptar las políticas lingüísticas más oportunas. También va a ser útil para las universidades y empresas, sobre todo a efectos de investigación, y también, por supuesto, van a estar al alcance de la ciudadanía para cualquier persona que pueda tener interés en su conocimiento y en su uso. Es una de las razones por las que se van a publicar estos datos en 4 idiomas, el euskera, el francés y el castellano, como idiomas oficiales de nuestros territorios, y también en inglés como lengua internacional para la investigación. Debajo de este proyecto hay muchos años de trabajo, hay muchos años de colaboración entre diferentes instituciones. En él hemos participado el Gobierno de Navarra a través de Euskera Bidea, las autoridades del Estado francés y de Iparralde a través de la Oficina Pública del Euskera, las diputaciones de Álava, Vizcaya y Guipúzcoa y también el Gobierno vasco. Y esta elaboración ha sido posible en gran medida gracias a la aportación financiera de la Unión Europea a través del programa Interreg, que nos configura a los ámbitos territoriales que colaboramos en este proyecto pues como una entidad territorial europea reconocida por las instituciones europeas, apoyada financieramente por las mismas y con posibilidades de desarrollo también en otras materias y ámbitos, como lo hemos hecho en esta ocasión en el ámbito del euskera. Eta, bueno, ni ez naiz gehiago luzatuko, aurkezpenaren hurrengo zatia Mikel Larregi jaunak egingo du, Nafarroako Gobernuaren izenean, bera da Euskara Bidea organismoko zuzendaria. Mikel. Egunon, lehendabizinik azpimarratu nahiko nuke Euskararen inguruko hizkuntza politikak ezberdinak daude, Euskararen lurraldeak edo bere eragin eremua hiru administrazio ezberdinetan banatuta dagoelako. Eta lehenengo momentutik ere ohartu ginen beharrezkoa zela lankidetza eta elkarlana. Orduan, elkarlan hori abiatua bagenuen ere aurtengo uztailean Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika sailburuak Euskararen erakunde publikoko lehendakariak eta Nafarroko Gobernuko herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilariak lankidetza hitzarmen espezifiko bat sinatu zuten. Euskararen sustapenari buruzkoa hain zuzen ere. Hitzarmen lankidetzarako esparru hauek zehaztu dira edo gure artean lantzen ari gara. Hezkuntza eta helduen euskalduntzari buruzko garapena, euskararen erabilpena sustatzea, euskarari buruzko gogoeta eta sustapena, ikerketak eta hizkuntzaren korpusa, ikerketa da hain zuzen ere gaurko gaiarekin lotura duen ardatza edo esparrua, eta lankidetza Europako markoan. Esan dudan moduan, hitzarmen hau sinatu baino lehen hainbat proiektu elkarrekin landuak genituen.
inkesta soziolinguistikoa edo euskararen adierazle sistema. Baina gaur egun kontziente gara lankidetza arautu eta antolatu honen bidez aldaketa nabarmena gertatu dela, orain garbiago dugulako zertarako eta zeren inguruan elkarrekin lan egingo dugun. Gaur aurkezten dizuegun euskararen adierazleen sistemaren programak eskura jartzen dizkigu Euskal Herri osoko euskarari buruzko datuak, horretarako irizpide berak erabiliz. Hor lanketa berezia eginda, lehen bakoitzak bere moduan biltzen zuelako informazioa. Ari esker, Nafarroak, zehazki igual aipatuko du gehien bat ze onurak ekartzen dizkigun Nafarroatik begiratuta, handitzen halko du euskararen egoerari eta gizarte bilakaerari buruzko ezagutza. Ordura arte, edo orain arte egin dugun lana oso adierazle zehatz eta batzuetara mugatuta zegoelako. Programak aukera emanen du konparaketa egiteko ikerketa soziolinguistikoan eta azterlanetan eskuratutako datuen bateratze lanaren bitartez. Kontuan hartu behar dugu, Bingenek aipatu duen moduan, alor hauek agertzen direla euskararen adierazle sisteman. Euskararen ezagutza eta erabileraren inguruko informazioa, familia, hezkuntza, helduen irakaskuntza, administrazioa eta oinarrizko zerbitzuak, arlo sozioekonomikoa, kultura, hedabideak, informazioa eta komunikazio teknologiak, sare sozialak, aisialdia. Lan honen emaitza zeharkako lan baten emaitza da, eta eragile askoren lana beharrezkoa izan da eta beharrezkoa izango da hemendik aurrera informazioa osatzen jarraitzeko. Gainera, Nafarroan garrantzia handia ematen diogu euskararen adierazle sistema honek ezinbesteko informazioa emango digulako Nafarroako euskararen plan estrategikoaren emaitzen ebaluazioari begira. Aldi berean erronka bat ere izan da eta izango da, adierazle batzuetan ez dagoelako Nafarroari buruzko daturik, oraindik landu gabe ditugulako, esate baterako kultura arloan ez dugu informazio oso zehatza, administrazio eta beste arlo batzuetan gertatzen zaiguna da irizpideak edo administrazio bakoitzean garatzen diren irizpideak ez direlako berdinak. Esate baterako hezkuntza sisteman, hiru lurralde administratiboetan ez daude hizkuntz eredu berdinak. Nahiko antzekoak dira, baina horrek buruhausteak ekarri dizkigun nola eskaini behar den informazio hori. Edo administrazioko lanpostuetan hizkuntz eskakizunak ezartzeko momentuan, Euskadin, Nafarroan eta zer esanik ez iparraldean irizpideak guztiz ezberdinak dira. Orduan, horretan ere, lanketa bereziak egiten ari gara informazioa modu bateratuan eskaini ahal izateko. Orduan, gehien bat nik hori nuen esateko guri onura asko ekarri dizkigu proiektu honek, orain arte ez genuelako sistematizatua Nafarroan gure lana, bestetik konparaziorako aukera ere ematen digu, eta euskararen lurraldeen argazki osoa lortzeko aukera ematen digulako, eta etorkizunari begira baliabide egokia izango delako informazioa behar bezala osatzeko. Eta nik ja ez dut ezer gehiagorik, agian ja zure txanda nahi duzunean. Mateo Bagze izan da Euskararen Erakunde Publikoko presidentea, urte askotan. Euskararen Erakunde Publikoak biltzen ditu bere baitan Frantziako estatua, Nouvelle Aquitania erregioa, Pirineoetako departamentua eta momentu honetan iparraldeko mankomunitatea osatzen duten udalen ordezkaritza. Bera izan da Euskararen Erakunde Publikoko presidentea joan den uztailera arte, eta da Nouvelle Aquitania eskualdeko presidente orde. Egun onden eri, poztzen naiz egun zuekin hemen egoteaz, Euskararen zerbitzuko instituzio ezberdinek eskuz esku eraman dugun proiektu ederronen aurketzeko. También pedir disculpa por la ausencia del nuevo presidente del Oficio Público del Idioma Vasco, Beñat Arrabit,
por razones de salud, y porque yo he dejado el cargo solo hace 6 meses, me ha pedido que venga hoy a representar el oficio público. Y también me quedo con el cargo de vicepresidente. Hay que decir que dentro de este organismo sigo siguiendo todo lo que trata de cooperación transfronteriza. Eso también porque he tenido el privilegio en los últimos años de ser secretario de la Comunidad de Trabajo de Pirineos, cual gestiona el POCTEFA. Y este Fondo de Cooperación Transfronteriza, por la primera vez en este periodo de financiación de 2014-2020, ha financiado por lo menos 3 proyectos de política lingüística. Y en eso es un éxito. Es decir, que ahora tenemos la capacidad de movilizar financiación europea por la cooperación transfronteriza. Como lo decía, es un éxito obtener financiación de proyectos de política lingüística, y para mí sería también una victoria política por la próxima programación inscribir como prioridad de inversiones las políticas lingüísticas. Porque de momento tenemos que competir con otros tipos de proyectos para sacar proyectos de política lingüística. Me parece que sería muy interesante por nuestros territorios precisar y inscribir en el futuro programa operacional estas líneas de política lingüística. Y eso es el papel nuestro. Cuando digo que es el papel nuestro, es el papel de las comunidades autónomas y de las regiones, cuál van a redactar el futuro programa operacional. Así que este trabajo político nos toca a nosotros, y estoy seguro que por parte de las autoridades políticas vamos a hacer todo lo posible para inscribir esta vez esta prioridad dentro de la financiación europea. También por eso se necesitará otro trabajo político más a nivel europeo, porque los fondos de cooperación transfronteriza son parte de los fondos de cohesión de la Unión Europea, y como sabéis, con el Brexit es posible que haya unos riesgos por los fondos de cooperación. De la misma manera, yo pienso que tendremos una alianza de comunidades autónomas y regiones del Pirineo para defender estos fondos de cooperación transfronteriza, y en particular para invertir en la política lingüística. Es lo que de una manera habíamos acordado nosotros cuando habíamos firmado este convenio en Pamplona con la consejera Ana Hoyo el 3 de julio de 2017 para ver y buscar todos los ejes de trabajo en común que podríamos desarrollar. Decir también, hablando de este proyecto y de indicadores, que es un modelo a nivel europeo, y esperemos que otros territorios van a poder utilizar el trabajo que está hecho en este territorio para desarrollar políticas lingüísticas en todas las zonas de la Unión Europea. Franceses, bukatzeko, je partage la vision de Bingen quand il parle des 3 langues de notre territoire et de l'anglais comme une langue internationale. Comme membre du bureau de l'Eurorégion, nous partageons cette vision, et d'une certaine manière, c'est peut-être une blague, mais nous aspirons à être la Suisse, pas en politique fiscale, mais peut-être en politique linguistique. Eskerrik asko. Paso la palabra a Jon Aizpurrua, jefe del Servicio de Planificación y Estudios de Gobierno Vasco. Bueno, egunon. Nik labur azalduko dizuet aplikazioan edo aurkitu dezakezuen informazioa eta ze konsulta modu edo egin daiteken momentu honetan. Gaur egun ordu honetan 12:25 dira eta aplikazioa irekita dago. Osea, baten batek edo sartuko nahi balu, aukera dauka sartzeko. Bueno, esan da, mai honetan, Bingenek esan du, gaur egun 33 adierazle daudela, eta adierazle horiek antolatu ditugu 5 jardu gune nagusietan. Hor dituzuen jardun guneak, txiki guztien da, bueno, euskararen estatus juridikoa, azaltzen datu orokorrak, jabekuntza adierazleak, hizkuntza adierazle orokorrak, eta adierazle soziodemografikoak. Lehenengoa, euskararen estatus juridikoa, ez da adierazle kuantitatibo bat, hor azaltzen da, euskarak bere eremu osoan daukan estatus juridikoa eta ze egoera diferente aurkitu daitezkeen lurraldearen arabera.
gainontzeko lau jardunguneetan biltzen diren adierazle kuantitatiboak dira. Konsultatu egin daitezke, aurrekoa ere bai, baina jakina konsultak egin daitezke, eta orain ikusiko dugu ze konsulta mota egin daiteke. Ez dut errepikatuko hizkuntzena, hor ikusten duzu markatuta, lau hizkuntzetan dagoena. Lau edo bost jardungune nagusi hauek badituzte azpi jardungune batzuk, kasu honetan 8 dira. Lehen Mikelek edo aipatu ditu, horiek banan-banan, eta hor dituzu pantaila aurrean. Zer aurkitu dezakegu aplikazio honetan? Aplikazio honetan informazioa edo bi bloke nagusitan antolatuta dago. Ezkerraldean ikusten dituzue adierazle nagusiak eta azpi adierazleak, eta hor egin daitezke konsulta numerikoak. Eskubiko zutabean daukazue, guk egin ditzakegun konsulta horiek modu grafikoen, irudien bidez edo mapen bidez erakusteko edo ikusteko modua. Eta horrentxe adibide bat edo ikusiko dugu. Zer ematen du zerak? Guk konsulta bat egin ezkero, zer izango genuke pantaila aurrean. Batetik, esan bezala, hor ezkerraldean daukazue, pantailan, egin dugu konsulta bat, eta hor ditugu datu numerikoak. Datu hauek kasu batzuetan edo kopuru absolutuetan agertuko dira, beste kasu batzuetan portzentajetan agertuko dira. Eta, esan bezala, eskubialdean edo egiten dugun konsulta hori, edo adierazle horrek ematen duen informazio hori grafikatu edo irudi bidez edo ikusi nahiko bagenu, hor ditugu bi aukera, batetik grafikoak ditugu, eta kasu batzuetan, adierazle nagusietan, 3 grafiko desberdin ematen ditu, tarta bat egiten du, barren grafiko bat egiten du, edo marren grafiko bat egiten du. Grafiko horiek, ematen ditu urte jakin batekoak edo urte desberdinetakoak, eta aukeran daukagu konsulta hori egitea. Eta mapekin gauza bera. Mapa, hor daukazuen mapak, ematen duen emaitza, eta mapa hori izan daiteke urte jakin batekoa, edo beste urte bat kargatuta baldin badago, edo adierazle horrek beste urte bat edo baldin badauka, guk aukera daukagu informazio hori berori aukeratzen dugun urte horretakoa edo ikusteko. Gauza bera gertatzen da eremu geografikoarekin, ero aukeratzen dugun aldagaiarekin. Euskaldunak euskaren ezagutza hartzen baldin badugu, guk grafikatu dezakegu, mapa baten bidez, euskaldunen portzentajea zein dan, eremu desberdinetan, eta modu berean aukeratu dezakegu erdaldunen portzentajea zein dan, eremu desberdinetan eta urte desberdinetan. Beti ere, adierazle horrek eskura ematen digun informazioaren arabera. Hor, ikusten duzu gezi batekin markatuta, hor eskubi aldean dagoela, hor P-isa edo dagoen ikonotxo bat edo. Horrek zer esan nahi du? Esan dizuet, datuak egiteko konsulta modu nagusiak bi direla. Bata, datuen konsulta bera, ezkerraldean, hor daukazuena, edo konsulta grafikoen bidez, irudi bat edo mapa bat emango ligukena. Daukagu beste 3. aukera bat, eta da, baten batek lan nahi egin nahiko balu fitxategi osoarekin, aukera luke fitxategi osoa bere ordenagailura jeisteko. Horretarako, klik egingo luke P-isa jartzen duen ikono horretan, eta konsulta jakin bat baino izango luke datutegi, adierazle horrek eskaintzen duen datutegi osoa. Jeitsi bere ordenagailura, eta gero datu horiekin lan egingo luke. Konsulta lehen ikusi dugu momentu batean grafikoak eta konsulten atala azaldu dudanean edo emaitza ikusi dugu, baina guk konsulta bat egin ezkero, adierazle baten sartu, eta egin barko genuke nada, hor ditugun aldagai desberdinetan aukeraketa egin daiteke guztiena, hor adibide honetan eginda dagoen bezala, edo lehen momentu batean edo grafikoei buruz edo mapei buruz esan dizuetan moduan, hemen ere egin daiteke banan, hartu daiteke eremu geografiko jakin bat, hartu daiteke hizkuntza aldagai batean edo balore jakin bat,
eta hartu daiteke urte jakin bat, edo 2, edo 3, edo guztiak nahi izan ezkero. Emaitza, lehen ikusi dugun bezala, baina handiago hau izango litzateken, eta konsulta honek aukera ematen du, edo aplikazio honek konsulta aukera ematen du guk egiten dugun konsulta hori, lehen esan dizue fitxategi hori jaitsi daitekela, norberaren ordenagailura, baina modu berean guk egiten dugun konsulta puntual hori ere jaitsi dezakegu gure ordenagailura. Eta hor goian daukazue, behar bada gehien erabiliko dan formatua edo aukera estelena da, beraz, botoi batik klik eginda, hor pantalla horrean dagokagun konsulta hori estelera jaitsiko genuke, eta hor, guk egin beharreko lanketa egingo genuke. Lehengo kontu bera, grafikoak, tartak, marrak edo barrak eremu geografiko jakimatekoak izan daitezke, guk aukeran ditugu, ezkerreko zutabe horretan, edo urte desberdinetakoak edo izan daitezke. Eta guk behar daukagu, zer honekin, aukeratuko genuke urtea. Gero, ematen du beste aukera bat, neko polita edo dana, eta da animazioarena. Hemen animazioa jartzen duenean, eta ematen badiogu, kasu honetan, izango genuke, irudien bidez, adierazle horrek edo izan duen bilakaera. Banan edo, ikusiko litzateken, tarta nola aldatuz duan, marren grafikoa nola doan aldatuz, eta marrak edo barren grafiko hori nola aldatzen da. Maparena handiago ikusteko eta argiago behar bada ikusteko gauza bera. Hor daukagu, aplikazio honek ematen duen mapa, kasu honetan gaitasunarekin edo euskararen ezagutzarekin ari gara, eta aukeran ditugu, eskerraldean, menu horretan ditugun aldagai horietan, jolasteko, nahi dugun konsulta egiteko. Eta bukatzeko, esan nahiko nuke, une honetan edo esan dizuetan bezala, hau eskura dago. Gaur egun edo baten batek, zuzenean nire saltzen ari naizen hau edo, konsultatu nahiko balu, berak aukera izango luke, eta aukeratako bat da euskadi.eu atarian sartu, eta hor, EAS konsultatu eskero, euskeratarian sartu eskero, hor badago, estatistiken atalean, badago EAS, Euskaren Adierazle Sisteman, sartzeko aukera. Horrek ez du esan nahi, hemen bakarrik izango duzuenak aukera konsulta hori egiteko. Hemen lehen esaldudan bezala, hemen 6 erakunde publiko daude proiektu honen atzean, beraz, badakit, une honetan, Euskararen erakunde publikoan, iparraldean ere, euren web horretik sartzeko aukera ere badagoela. Beraz, handik ere egin daiteke konsulta. Eta laster batean edo denporarekin, laster batean, gainontzeko erakunde Nafarroako gobernuak ere aukera emango du Euskaren Adierazle Sistemara EASera sartzeko eta gauza bera 3 foru aldundiekin. Denbora kontua baino ez da, baina, laster batean edo Gipuzkoako azaterako prest dago, edo zein momentutan edo alta emon daiteke eta konsulta egin Gipuzkoako foru aldundiaren web horretik bertatik. Eta hoxe da. Bakarrik azpimarratzea hori Nafarroakoa laster ere egongo da. Nafarroako webgunearen bidez sartzeko aukera. Ja pasa digute URL kontu hori, baina beti bezala informatikarien ardurapean dago eta pensatzen dugu laster egongo dela. Un poco, tal y como he comentado, el marco que tenemos ahora de colaboración es el convenio que este mes de protocolo, mejor dicho, este mes de julio se firmó por parte de la Viceconsejería del Departamento de Cultura y Política Lingüística, por la Oficina Pública de la Lengua Vasca y por el Departamento de Relaciones Institucionales y Ciudadanas del Gobierno de Navarra.
pero digamos eso fue un acto más de formalización donde se recogieron distintos temas de colaboración, tanto en educación como enseñanza del euskera a personas adultas, en la investigación sociolingüística, en el corpus lingüístico, etcétera, pero no es el origen, ya teníamos colaboraciones previas, que tal y como he comentado, está por una parte la encuesta sociolingüística, que este año ya también la presentamos, y el sistema de indicadores del euskera. Sí que nos ha supuesto, por lo menos desde la perspectiva de Navarra, digamos, un cambio importante en cuanto ahora ya estamos, digamos, obligados a funcionar de una forma sistemática, coordinada, que nos trae una serie de beneficios, como es el conocimiento que por parte de otras instituciones existe y nos lo están aportando a la hora de medir distintos indicadores del euskera, pues no solamente los sociodemográficos, también los educativos, culturales, etcétera. Y, por otra parte, también nos ha llevado a hacer un ejercicio de qué forma cohesionamos la información que existe en torno al euskera, porque no todas los desarrollos de las políticas lingüísticas se elaboran de la misma manera. Por ejemplo, he puesto como ejemplo en el sistema educativo, en los 3 ámbitos geográficos hay modelos diferentes, modelos educativos diferentes. Algunos son coincidentes, pero otros no. Y, por tanto, eso nos ha obligado a hacer un ejercicio de qué forma tratamos la información para ser coherente y ser ajustada a la realidad de cada uno. En aquello en lo que es coincidente, pues vamos bien, y en aquello que no es coincidente, pues vemos de qué manera la reflejamos. También pasa en otras situaciones, como puede ser, he comentado, en la organización en los servicios públicos de cómo se atiende a la ciudadanía en la lengua que quieran ser tratados. En la Comunidad Autónoma Vasca hay una normativa, en Navarra hay otra y en Iparralde hay otra. Por tanto, no podemos tratar de la misma manera la información, pero sí creemos que hay datos que deben ser ofrecidos porque es de interés de la ciudadanía, en definitiva, conocer las cosas cómo se hacen y tener elementos objetivos que le den a conocer las evoluciones de las políticas lingüísticas, que, tal y como he dicho al principio de mi presentación, no son ni iguales ni deben por qué serlo. Cada comunidad, cada entorno político tiene sus órganos de decisión y elige cómo organiza su política lingüística. Pero a los 3, y en este caso, bueno, también a las 3 diputaciones, nos une un elemento común, que es el lingüístico, que es el euskera, y que tiene muchísimos elementos comunes a la hora de ofrecer la información. Gauzatxo bat esan nahiko nuke astu zera esatea, oharra egin didate, aplikazio hau ez da bukatutako produktu bat. Osea, ulertu ezazue, orain gaur egun edo Binkinek esan duen bezala, 33 adierazle sartuta daudela, baina adierazleak berritzen ari dira egunetik egunera, ia. Esan nahi dut, gaur ikusiko dituzen adierazleak, ez dakit, 15 egun barru, baliteke beste batzuk izatea edo aldaketak egotea. Gauza dinamikoa da, eta, helburu horrekin jaio da proiektua. Ez produktu bukatuzat, ezin da inondik inora pentsatu hori hola danek, baizik eta proiektu dinamiko bat da, eta horren arabera aldaketak eta hobekuntzak egongo dira.